Egunon, ahontxo. Kaixo denoi, egunon denoi. Esan duzun bezala, ona etortzekoa zan Javier Vicandi, dala gardentasun da datu irekien arloaren zuzendaria edo, beste gauza batzun artean, eta bueno, azkenengo momentuan ezin izan da etorri, eta ni etorri naz, ni bere zuzendaritza barruan ba Open Data Euskadi proiektua daruan teknikaria naz, eta bueno, nik azalduko zuet olan azkar, azalpena bi, aurkezpena bi zatitan banatuko, eta ziren pizkat azalduko Open Data Euskadi ezagutzen ez duzun ontza zer dan, ze egiten dugun, eta gero sartuko naz denbora bakot beste proiektu konkretu hau batean, Open Data Euskadi ezagutzen duzun ontza, ba, pizka jakiteko, ze gauzetan gabilzan, ze oztopo topatzen dugu zan, eta nola ba, saiatzen garan oztopo hoiek ba, gainditzen. Eusko Jaurlaritza barruan, bueno, Open Government edo gobernu irekiaren arlo honetan betitzen da berba gardentasuna, elkarlana eta parte hartzeari buruz, eta Eusko Jaurlaritza ba, gardentasunaren arloan ba, proiektu desberdina jarri dauz martxan, bata izango litzake Open Data Euskadi, bestea Gardena, Gardena da ba, webgune bat ba, informazio publiko gardentasunaren ikuspuntutik adierazgarria dan edo esanguratsua dan informazio publikoa publikatzen dagoen webune bat, eta gainea informazio publikoa eskatzeko eskubidea ba, nola egin azaltzen dagoen leku bat. Zuke administrazioari zer eskatu nahi datozunean prozedura badau, epe batzu dauz eta derrigortasun badau, eta bueno, ba, hor azaltzen da nola egin. Bueno, beste proiektu batzu be badauz, ba, kontratazio publikoaren plataforma bat, beste proiektu asko, eta gero elkarlana o kolaborazioa eta parte hartzearen bi ba, gobernu irekiaren euskarri horietan batez be irekia da. Open Data Euskadi be kokatu daikegu elkarlanaren balerro horretan, baina bueno, irekia be nik uste asko ezagutuko zuela, dala Eusko Jaurlaritzaren beste plataforma bat, herritarrek parte hartzeko administrazioaren erabakitan parte hartzeko aukera emoten dagoena. Nik azalduko dut Open Data Euskadi pizkati bilbidea, kontestua, ba, bueno, 2000, Eusko Jaurlaritzaren datu irekien atari bada, bertan emoten dira datuak formatu berrera bilgarritan eta lizentzia libre baten peian, asmoa da, enpresak, herritarrak, nahi dauenak datu horiek hartzea eta hortatik ba, nahi dauen produktua balortzea, izan daiteke aplikazio bat, izan daiteke enpresa baten erabaki bat hartzeko ba, analisi bat, izan daiteke biztaratze bat edo grafiko bat, kasetari batek berri bat lantzeko zehozer, orduan izango litzake ba, hori datu irekiak jartzen dira herritarren eskura eta hortik ba, produktuak, zerbitzuak ataratzeko basmuagaz. 2010 urtean jaio zen, 8 urteko ibilbidea indou, eta nik uste azpimarragarria dana da, ba, proiektu jasangarri bat izan dela, urte hauetan Open Data ekimen asko urten dira, baina zailena da proiektu ekimen horiek elikatzea, ez katalogo horiek elikatzea. Eta gu egon gara 8 urteetan badatu nahiko txo irekitzen, saiatzen gara bebai datuak gero eta hobeto ematen, eta bueno, 3000 datu multzo baino gehiago dauz, datu asko dauz, alegina handia dago horren atzian, eta bueno, ba, lanian gabizala. Eta gero, ba, printzipioz, Open Data Euskadi jaio zen Eusko Jaurlaritzako datu irekien katalogo bezala, oin saiatzen ari gara foru aldundi eta hiriburutako udaletako katalogoak bebai gure webgunean federatzen edo erakusten, eta bueno, oin ja ba, ari gara eta hortan lanean, eta bueno, ba, hor sartuta ikusi dikezuz bebai aplikazio nahiko txo erregistratuta dauzela, askoz gehiago ongo dia datu ireki hoietatik egindakoak, eta bueno, hori da pizkat egin dugun ibilbidea 8 urte hauetan. Gure estrategia pizkat azaltzeko, ba, hiru lerrotan edo oinarritzen gara, bata datuen eskaintza hobetu, izango litzake, hori guk eskaintzen dugu zan datuak, gero eta datu gehiago ireki, eta eskaintzen dugu zan datuak, gero eta kalitate hobea eskaintzen saiatzen gara.
teknologikoki berbain da, ez? Gero azalduko, bueno, hor proiektu askotan gauz hartuta, gero azalduko dutzuet bigarrena, linket open datan proiektua, baina, bueno, beste proiektu batzu be, bada, os, badibidez, oin ari gara eguraldi datuak ikusten dugu, erabilienak diala eguraldi datuak eta trafiko datuak, orduan, bi hoietan ari gara oin badatu geisha osabaltzeko asmuagaz, eta API baten bitartez emoteko asmuagaz, ba, bueno, pizkatu, modu aurreratu hauan eskaintzeko ba, lanean gabiz. Gero, beste estrategia bada, datuen, o estrategiaren barruan beste lerro bat, datuen eskaria ba, sustatu, izango litzake, ba, datu irekiak pizkat ezagutzera emon jendiaren herritarren herritarrei ba, ezagutzera emon, enpresei, ba, hor tresna oso potente badauala, eta, bueno, ba, horretarako open data lehiaketa batzuk antolatu dugu zoin dela basaren aztian urten zian irabazleak, aplikazio lehiaketa bat eta ideia lehiaketa bat, eta bueno, hori gainera indogu Donostiko udalan laguntzagaz, Bilboko eta Gasteizko udalan laguntzagaz, eta baita Foru Aldundien laguntzagaz, eurek be kolaboratu indabe lehiaketa horretan, eta bueno, ba, hortaz aparte, ba, programatzaileentzako ikastaro batzuk antolatu gendu zan beba, enpresa digitalan bitartez, bueno, eta beste gauza asko ari gara, bueno, olako ekitalditan parte hartu, zapatuan o larun batean Wikimedian ekitaldi ba, dago Gasteizen beba, eta bueno, horre gongo gara, orduan saiatzen gara baita datuak eskaintziaz aparte, ba, pizkat filosofia hau zabaltzen, ez? Eta gero hirugarrena pizkat ziurni zailena dana da administrazioa eraldatu, ez? Lehen komentatu da ba, administrazio barruan dauzen ba, inertziak eta askotan teknologia arazoak ez dira larrienak izaten eta normalian pertsonek ba, jartzen da esan oztopoak izaten dira denbora geixen ba, eroaten zaituztenak, ez da? Eta kasu honetan ba, beste lerro bat izango litzake ba, langile publiko eta kargu publikoei bebai ba, pixka konbentzi du, azaldu zer dan kontu hau, zergatik ireki behar da bezan euren datuak, eta batez be, ba, legediak behartzen dauela, datuen arduradunari behartzen dautzela ba, bere datuak irekitzera. Eta bueno, hori be, horretarako ikastaroak antolatzen dugu bai administrazio barruan, eta ireki, datuak irekitzera juten garanian zail batera edo atal batera, ba, denbora nahiko txo dedikatzen dugu, datuen arduradunari azaltzen, ba, zertarako dan open data, zertarako balio dauan, derrigortuta dauzela, eta abar, no? Hori pizkat, denbora nahiko txora bili behar da, ba, mentalidade hori bebai lantzen, ez? Eta gero, bueno, azaldu nien dutzen, proiektuia konkretu bat, ez? Esan dutzuet, estrategian lerro badala eskaintza pizkat hobetu, eta hor proiektu batean gauzela sartuta, sortzi urte hauetan ikusten ari gara ba, bueno, datuen erabilera ba, gora doiala, erabiltzaile gehiago zuzentzen diala gure gana dudak eta galdetzera, ikusten dugu deskarga gora doiazela, baina bueno, poliki-poliki gora doia, baina ba, ez dakit, estatu mailan eta Europa mailan esaten da datu irekiek ez dakit zenbat milioiko negozioa sortuko dabela, ez dakit zenbat lanpostu sortuko diala honen inguruan, baina, bueno, guk ez dugu ikusten bez olako boom bat edo olako estanda bat, ez? Eta ikusten buzuz ba, berrerabiltzailei itxen dautzi esan inkestak, ba, beti errepikatzen den gauza bada, datuak, datu irekiak, katalogo publikotan eta publikatzen dira esan datuak, ez diala, ez dauzela normalizatuta, ez diala homogeneoak, eta datuak erabiltzea, datuak potentea dira gurutzatu albozuz. Administrazio batetik hartu, bestetik hartu, eta datuak, erlazioa daukien datuak gurutzatu, ez da? Orduan, ikusten da, homogeneidade falta hori, ba, gure ustez, ba, pizkat atzeratzen ari dala, ba, boom hori, edo, bueno, edo behintzate potentzialtasun hori. Eta, bueno, guk Eusko Jaurlaritzan adibidez, arazo hori dakau, erakunde bada, baina erakunde honen barruan negozio asko da, eta negozio bakoitza bere datu basea deko. Eta bakoitza bere datu basea bere modura mantentzen da, ez deko erlazin hori bestiekaz, eta azkenian dispertsio teknologikoa handia da Eusko Jaurlaritzan. Orduan, ba, hori arazo handia da, open datan,
pizkat abantaila horiek benetan lortzeko, ez? Eta bueno, hori nola pizka laburbilduta bi gauz azpimarratuko neukez, alde batetik datuak publikatzen dugu zian formatu berrerabilgarrietan gertatzen dena da datuen deskribapena ez dagoela normalizatuta, ezta? Gertatzen da adibidez kontzeptu bat datu multzo batean agertzen dela, beste datu multzo batean agertzen dela, gauza bera dela, baina sisteman bi gauza desberdin diazela, ez? Adibidez, imaginatu datu multzo batean agertzen diala funtzionario guztien lanpostuen zerrenda, eta kontzeptu bat izango litzake lanpostu bakoitza kobratzen dagoena, ezta, soldata. Eta beste datu multzo batean, agertuko litzateke, igual imaginatu dauzela politikari guztien zerrenda, izenak eta kargoa eta soldata agertuko litzake bai, baina soldata hori leku batean eta bestean, nahiz da realitatean gauza bera izan, kontzeptu berdina izan, sisteman bi gauza desberdin dira, ez? Orduan ezin dira erlazionatu eta ezin dira benetazko etekina atara. Eta berdina gertatzen da baliabideekin, ezta? Datu base hauetan edo datu multzo hauetan baliabideak da, ezta? Baliabidea izango litzake edo zer gauza, ez? Pertsona bat izan daiteke, izan daiteke enpresa bat, izan daiteke kontratu bat, realitatean dagoen edo zer gauza, interneten agertzen danean, baliabide bat bezala aurkezten da. Eta baliabide bat leku askotan agertzen da, baina ez dakigu identifikatzaile bakarraz bereizten, ez? Orduan hori bi arazo horiek ikusi genduan oso gure kasua, bueno, hori da interneten arazo orokorra, ez? Datu egituratua publikatzen dozu zanean, bakoitza bere modura dagoela eta ez diala ulertzen, ez? Eta orduan, bueno, hau pizkat ikusita, hasi ginen proiektu batian oindala ja bi urte, urte terdi, epe luzerako proiektu bada, hirugarren fasean gauz, eta honen proiektu honen asmoa zan, linket data, pizkat, administrazio eta datu irekietan sartzea, filosofia hori sartzea. Linket data, oso labur bilduta, izango litzake baliabide horiek aipatu dudazena, pertsonak, enpresa, kontratuak, edo zer gauza interneten publikatzen dana, matrikula bat behar dau, edo identifikatzaile bakar bat behar dau. Eta identifikatzaile hori emoten da, URI baten bitartez, edo, simplifikatuta URL baten bitartez. Eta baliabide horiek estekatu behar dira euren artian. Esan behar da, zer erlazio daukien, pertsona batek, zer erlazio dakan, enpresa batekin. Eta matrikula hori edo URI hori beti erabili behar da agertzen den edozein lekutan. Eta gainera, baliabide horiek deskribatzeko erabili behar da eredu bat. Kasu honetan, linketata proposatzen dagoen eredu hori. Eta horretan lanian hasi ginen, lehenengo fasean azpiegitura teknologikoa eraiki genduan, bigarren fasean, proiektu piloto bat ingenduan, Euskal Autonomia Erkidegoko legedia azpiegitura horretan kargatuta, eta orain ari gara, nik uste faseri garrantzitsuenean, eta datuak eta konektatzeko, baliabide horiek, garrantzitsua diazan baliabideak identifikatu behar dugu. Zeintzu dira garrantzitsua diazan baliabideak, leku askotan agertzen diazanak. Guk datu base asko dakauz, eta datu base bakoitzen agertu daike Donostia, udalerri moduan. Eta igual, airearen kalitatean neurtzen dagoan sensore bat, Donostian dagoela kokatuta agertzen da datu multzo batean. Baina beste leku batean, igual esaten da estadistika batean, Donostiari buruzko beste informazio bat. Orduan, jakin behar dugu Donostia hori, bardina dela. Eta identifikatu genduzan, gure datu multzo askoren artean, askotan agertzen dira zan gauzak, eta datuak estekatu eta lotu posible egiten dabenak, izango diala pertsonak, azkenean politikariak, gure negozioan, beti dagoelako datu multzo baten azpian entitate bat, zuzendaritza bat, eta beraz politikari bat atzean arduradun bezala, erakundeak eta erakunde barruko antolaketa, zuzendaritza bat, atal bat, gero eraikin publikoak, eraikinak baino ekipamendu publikoak,
izan daiteke museo bat, izan daiteke sensore bat, kalitatearen airea neurtzen dauena, ekipamendu publikoak, eta gero, udalerriak beti agertzen diala leku guztietan. Orduan, baliabide horiek identifikatuta, saiatzen ari gara, horiek leku askotan agertzen dianak, deskribatzen eredu bat jarraituta, linketatan eredua jarraituta, eta gure asmoa da, hau proiektu martxan dago, baina proiektu asko dira bata bestean atzean, epe luzera asmoa da datu basea handi bat edukitzea eta konsulta gurutzatuak egiteko posibilitatea edukitzea, eta hori da pizkate azaldu nahi nebana. Hau ez da guk asmatutako gauza bat, hau interneten dagoen gauza bat da, baina ari gara pizkat aplikatzen guk dakagun arazo horretara. Eta horretan gabiltz.